Bueno, yo ni en eso, su música zalie, esta giron zalie, baño, baina izela, Instagram zalie. Ajá. Ni salto sozialak eta asko ikuste jut. Eta, zuzea, gaur egun, Euskal Herrixen, jarraitzaile gexen, bueno, gexen ez dakio, baina gexen eta kue, dauzkena Instagramen. Zehazki, 43.000 eta 300 jarraitzaile dauzkena Instagramen. Asko, eh? Leraino gexo, ja, leraino gexo, asko dauzkezu. Eta ingo dugu jola txiki bat, hemengo gaurko bergarak uste dila. Arrasateko! Barkau, arrasate! Bai. Arrasateko publikuki! Bai, barkau, barkau. Ingo dugu jola txiki bat, nik gonez, esaten hainbat famatu nintzenak, eta amenatzeko hauek inberko behasen paletakin, paleta gorri berde, zuk Instagramen jarraitza likozun, asmau. Nik jarraitza ikuten. Hori da, arrasateko lagunek esatu berko dute, Ibanek esaten dituen lagun hauek, Jon Plazaolak jarraitzen dituen bai edo ez. Hori da. Ez aiek Jon Plazaolak, baizik eta Jon Plazaolak aiek jarraitza dituen. Zu, aurren egon isilik, eta... Bale, bale, nik aurren hauen aurren pokera jarraitzen dituen. Hori da, hori da. Bueno, lehen egoe, Lolita. Jarraitzea aldu Jon Plazaolak Lolita Instagramen. Hau da, Lolita, Lola, paletak. Alaba, alaba. A ver, paletak. Lola Junior. Estaba confiante asko hemen. Gehiengoak dio ez ez. Gehiengoak ez ez. Zuk ere hor paleta bat badaukazu. Bai. Jarraitzen duzu? Ta, esaten dut gehiengok ez dutela jarraitzen Lolita. Hori da. Jarraitzen dut plazta hola Lolita Instagramen. Bai! Jarraitzen dut oso zini bine. Gainia hau izan zan, aurreko urten, aurreko denbora din izan ginen gute, tukara mezuenan, kuadrillako, tukara mezuenan izan ginen. Ikusi genuen, bai. Eta, bueno, los Manolosena ikiatoko zuitzakun, da, bueno, nontzan katxonde da xente. Eta, bain, ua bukatutakon, Lolita jeikizan, Lolita gane, otean da zea, epai maien, Lolita jeikizan, eta esan zon, biba vosotro, eta biba Euskadi. Esan zon, zon, Lola Floresena, biba Euskadi, esaten badu, ni follow. Hombre, hombre, bai. Zeke, Jon Plazaolak jarraitzen du, Lolita. Jarraitzen du, guazen beste batekin. Oin gontan, gu, programa gontan, gizon honen oso fanagea. Jon Kortajarena. Jon Kortajarena. Jarraitzea du Instagramen. Iban, hemengo egin dute. Nere antzauke, jarraitzen duk Kortajarena. Plazaolak, jarraitzen duk Kortajarena bai edo. Bastante parekaute dago asuntu, eh? Bueno, berde gehiago ez usain, ez berde baino, eh? Bai, baino, berde asko dago. Arrasatek bai ez dio, eta Plazaolak? A ber... Kortajarena. Ai. Zerio! Jarraitzen. Guatxa, bai, tokaio izan da. Bera jarraitzen duk. Hori ere gira. Auskala. Hori ere gira da. Baina... Seguro baiet! Horain arte ez dazu inongo platotan tokatu. Ez dut inoizko intzitu Jon Kortajarenakin, ba, artista hundia da. Nik Piles pelikulan, ez da, bate gainea, Piles pelikulan ikusiet eta earki dau. Ez da, oso ondo ez da dutzen egia. Hor badago titulo bat jokoan, ez da? Euskal Herriko Jon Sexiena norra. Arrau, Kike, Plazaolena, Plazaolena. Argi dauna da, bai Kortajarena eta bai Plazaolena, nieben gainetik handaela. Urrengo, edo? Oso no, nieben kontan gozea hundisekin nahonez, gozea hundisea duketenez, jarraitze aldo Instagramen, Alberto Txikote. Arrasateko napalak. Abre arrasate, bai ez, ez bai. Bai. Naiko ez dakit jatuna edo ikusten zaitu zen. Bai. Plazaolena. Apae! Bai. Zer gaiti, jarraitzezu? Ba, Txikotekin kointzitu izan deu pare bat aldiz horrek Gasteizen egiten dan telebista festivalen, telebista jaialdietan. Eta tipo jatorra, tipo gertukoa, eta gaina, ba, bakizu, eusen momentutan negozion bat, restaurante bat eriki ezkio, bere honezpena. Beste gertuko gizon bat, Antxon Telleria, jarraitzea aldu Instagramen. Jon Plazaolak. Ni hori jarriko nahi zurela. Arrasate zen. A ber, arrasate. Tensioa, emate aldera, eh? Ah, bueno. Ah, nik ez eta geixo ikusten baietza baino, eh? Ez dakiz ze pensatzen dute, baino nahi dute hemen movida, nahi dute tensio, nahi dute Antxonek. Azteko Jon Plazaolak ez jarraitzea Antxon. Eta hau, are violentoago egiteko akaso, esango dut nik jarraitzen dudala. Antxonek, Joni Plaz bai. Nik Joni Plaz bai. Eta Jonek... Galdera, Joni Plazek ni... Ba, hombre, bai! Hombre, bai! Ez, argitu barra, basuntua gainera, hemen. Telleria anaiak, beti lagun zarretaz gogoratu iten dira, eta Euskadi Gazteaketik eta askoran deitu iten aurte hor dut, nola ez ditut bajarretu, honi bi titan hauek. Apusten bat egin genuen irratian niru hau zuzenean, eta Jon Plazaolak bukatu zuen minigona bat. Bai, eixe! Hori, oin berrezak ere dut egitea, eh? Baina, azkeneko bat badauket, Jon, azkeneko bat badauket. Ez dakit ez hau zahalezun, bueno, zure ondoa jugunez dire. Bai, ze. Ze, Iban García, hori? Hau garrantzitsu eda. Jon Plazaolak,
Ez dakit Iban García izeneko gizon bat zaitu alezun. Iban García. Bai. Iban García. Hombre, izena... Izena gizon, Iban. Baitu ze guapo. Izena... Ez que gizona... Jarritza duzu. Hori ez alda. Hori telebista. Maiten, maiten... Maiten zebie. Pelukerin zemia, askotxin. Jarritza aldu. Jonek Iban Instagramen? Nik uste tezet. Jon Plazaolak Iban bai edo ez. Bega zuen, egin apustu. Egin apustu bila Plazaolak. Jon, ez doa bila trampa itea, mobilean behida, Aida. Ikuste dugu, Jon, Aida la bere mobile hartzen. Ez doa bila trampa itea. Ez dago konfientza asko publikuen, Jon. Pala, pala, telefono ez demaiozu pala. A ber, Jon, Jon, jarraitzezu Iban Instagramen. Baina da, hori da, orain arte ez zuelako maite azpiazu ezagutzen. Hauzan indirekta bat, gero, judezan izure kamerinoa. Ontxe follow, eh? Bai, IBN García. IBN García, dano follow, eta nire bai. Bai, bai, hemen dira horri. Bai, bai, bai. Lehenetokire, guetan. Hori da, bai, bai, bai. Segura eski?